Y lagunok ongetorri lasto txapelen. Kanalera ongetorri Dead or Alive 6 honetara estimen doainik dagoen jokoa. Ez da demoa eta ez ere joko osoa, baina behin deskargatuta esango nuke jokatzeko aukera dagoela. Historia modua dago. Bale, esaterako historia modua ez dago, ere zuartuko zulako joko osoa, hemen ere bai. Bale. Bat esan da... Hauka dauzkagu Kasumi, golpetan eta biaduran oso ona dena, eta bestean, bueno, zeo zer dago nuke, egin bat dut. Doa, hemen Bas, Itomi, Diego, eta Listo, eta lau erdotik etxagutzen da nuzik Kasumi, Kasumirekin izango da partidatxo bat jokatzen. Bai, traje klasiko da. Traje klasiko da. Bai, Bai, Tommy. Zeraitik, ez dakit bideo luzetan gara, hongo gara probatzea. A ver, dendan Us! We settle this! Ea jogatu historia modua edo hori bazen apur bat investigatzena. How are things on your end? No changes. Which long will this take? Dosage? Probably felt home once in a while. Like you'll let any of us at this point. Vale, badirudi badagoela.
Ba, beno lagunok, hau izan da dena mini zuzeneko honetaran, espero gustatu zen zaizuela, eta horrengoan gehiago hau.